Esan dugu lehenago, aditz izena, beste edozein izen bezala, deklinatu egin daitekeela. Ikus dezagun. Zearekin forma, aditz izena, norekin kasuaren mugatu singularrean deklinatuz lortzen da. Akuario, urtarrilaren 23tik, otsailaren 22ra bitartean jaiotakoak. Ez omen daukazu nahikoa zure gorputza gaztigatzearekin, eh? Akuario? Munduko gorputzik ederrena izan nahi duzu, ezta? Horrela jarraitzen baduzu? Hemendik gutxira, kiroldegiko bestekidei ura eta eskuoialak eramatearekin asetu beharko duzu zure grina hori. Bera ikustearekin konformatu beharko duzu, Akuario, beste batekin joan baita. Bere argazkiak puskatzearekin ez duzu ezer konponduko. Atera zaitez eta bilatu ordezko bat. Etxean egonda, aspertzea besterik ez duzu lortuko. Eta dirua lehen bezain urrun edukiko duzu. Pentsatzearekin bakarrik hurbilduko zaizula espero baldin baduzu, oso oker zabiltza. Zehaz forma, aditz izena zerez zertaz kasuaren mugatu singularrean deklinatuz lortzen da. Piztiz, otsailaren 23tik, martxoaren 22ra bitartean jaiotakoak. Gorputza, osasuntsu edukitzea arduratzen zara, Piztiz. Eta hori, oso ondo dago. Baina, noiz arduratuko zara zure burua altzari egoki zornitzeaz? Gorputza zailtzeaz batera, bide batez, garunak mugi ditzakezu. Zurea da gorputza. Zurea burua. Biak zaintzeaz arduratu behar duzu. Esatez, maitagarria zara, Piztiz. Ez dizut ukatuko. Egitez ordea nahikoa baldarra. Beraz, izatez, 150 maitagarria zara eta 150 baldarra. Zor dizutena jasotzea, zederki arduratzen zara, Piztiz. Ez ordea zorrak itatzeaz. Dirua batzeaz aparte ez duzu besterik egiten. Bizitza alperri galtzeaz gain, lagunek alde egingo dizute. Zehaz batera formak, perpaus nagusiko aditzaren ekintza eta mendeko perpausarena aldi berean gertatzen direla adierazten du. Gorputza zailtzeaz batera, bide batez, garunak mugi ditzakezu. Zea formak, zer galderari erantzuten dio eta hainbat aditzekin erabilioi da. Ariez,
Martxoaren hogeita batetik, apirilaren hogeita bata bitartean jaiotakoak. Aries, gorputzaren ahotsa adi-adi entzutea komeni zaizu. Badakit, kirola gogor egitea gustatzen zaizula, baina noizean kontu zibiltzea eta ariketa fisikoari mugak jartzea, medizina ezin hobea duzu. Aries, zer egin duzu? Maite zaituztenekiko loturak berreskuratzea eta zure bihotzeko azukre koxkorrarekin berriro hitz egitea lortu behar duzu. Maitasunaren jakituria gutxiestea ez da egokia zauden egoerari aurre egiteko. Aries gaixoa, ez duzu nahi duzuna egiterik lortuko. Izarrak eta planetak kontra dauzkazu. Datorren urtera arte itxaron beharko duzu. Aurten behintzat, ez duzu dirua irabazterik izango. Dena dela, ez etxi, ez errezta betiko izaten eta. Aiektiboari izan aditza gehituz lortzen diren formekin, mendeko aditzak zea hartu ohi du. Era honetako perpausen erabilera oso hedatua dago. Maitasunaren jakituria gutxiestea ez da egokia zauden egoerari aurre egiteko. Batzuetan, ezezko perpausetan bereziki, aditz izenak partitiboa hartzen du. Aries gaixoa, ez duzu nahi duzuna egiterik lortuko. Hala ere, forma hau ezin da erabili aditz izena perpausaren subjektua bada. Nahi duzuna ez egitea penagarria da.